You're standing inside a secret military prison. It houses what's left of the Nazi high command. I will have, as you say, my day in court. I know more. Vamos a empezar. Astera goaz. Arratsaldeon denoi ongi etorri prentsaurreko berri batera. Donostia zinemaldiko edizio honetan lehiaketaren parte den filma aurkeztuko dugu atal ofizialean Nuremberg du izena, James Van der Bilten filma. Filma aurkezteko bere zuzendaria dugu, gidoilaria ere bada, James Van der Bilt, eta nahi balen baduzue hasi galderekin, eta bestelanik lagunduko dizue, ze uste dut aukera paregabea dela, zuzenean berarekin hitz egiteko aukera bizatea. Galdera txanda ireki dut. Galderarik? Lehen galdera bat, mesedez? Kaixo, zorionak filmagatik, eskerrik asko egiteagatik, nik galdera bat dut, mundua gaur egun dagoen moduan. Uste duzu zure filma, edo behintzat bere nahietako bat izan daiteke, uste duzu lagunduko duela oraindik ere gehiago bultzatzen gaur egun dagoen eztabaida soziala egoeraren inguruan? No, sorry. It's there. Ez, barkatu. Lagunduko didazu, Leslie, mesedez? So sorry. Barkatu, sentitzen dut. I didn't touch anything. Ez dut ezertxo ere eukitu, esan dut. Oh, yes, I can hear you now. Bai, orain entzuten zaitut. Bai, eskerrik asko. Barkatu, baina errepikatuko duzu galdera. Esaten ari nintzen bezala gaur egun mundua dagoen moduan, ea uste duzun, zure pelikula ikusita, arrazoi bat gehiago ote den gizarte eztabaida bultzatzeko gaur egun dagoena, jendearekin kalean gizartean. Sorry, thank you so much for that. Bai, eskerrik asko galderagatik. Ez dakit nire filmak ez ere egingo duen edo ez egia esan. Nik esan dezaket, ezin dezaket esan, hau da. Nik duela 13 urte hasi nintzen proiektu honetan lanean, eta istorio paregabea iruditu zitzaidan, sinestezinean. Liburua irakurri nuan, Jekyll Hyden liburua, 6 o 7 horri alde irakurri, eta baietza esan nuen proiektuari asko erakarri ninduen psikiatra horren, hauzia bigarren mundu gerraren amaiera aukera duenean, aztertzeko zein den gaizkiaren izatea. Iruditu zitzaidan, hain erakargarria hori lantzea, eta iruditu zitzaidan pertinentea zela garai hartan, eta uste du gaur ere aurrela dela, etorkizunean ere izango dela. Iruditu zitzaidan nolabait istorio sinestezin bat, une sinestezin batean gertatu zena. Bera, ezin dut besterik esan, horri buruz, hau da, adibidez, pentsatu nuen niri zuzenean dei egin zidan zerbait izan zen zuzendari gisa. My apologies, I'm so sorry. Oh, that's better. Thank you. Barkatu, orain hobeto bai. Orain hobeto uste duten zuten dudala bai. Ez, orain askoz hobeto. Bai, nik altu egiten dut eta berbada horregatik izan da. Hello? I got nothing. That's great, thank you. Lovely, sorry. My apologies. Not working? Yes, it's working. Okay, my question is in English. Your film... Nire galdera ingelesa da, zure filma oso gogorra da, eta gaur egun bizi garen gerra garraiak ere islatzen ditu, mundu osoan gertatzen ari dira gerrak. Beraz, galdetu behar dizut, galdera gogor bat, ze iruditzen zaizu. Dela ekimen amerikarraren legatu zibila, hau da, gerra kriminalak jar daitezen
epaimai bate aurrean, goi auzitegi baten aurrean. Trumpek egin zuenean Putinekin, bai, hori izan zen gerra kriminen atxilotze bat, nik ez dute ezinbestean uste hola denik. Hau da, Estatu Batuen elegatua ez dakiten, baina aldi historiko honetan benetan ikaragarri izan ziren 4 nazio elkartu zirela, ezinbestean ez zeudenak elkarren artean kolaboratzen Estatu Batuak eta Errusiarrak esate baterako gerra hotzean sartzen ari ziren momentu horretan. Eta Robert Jacksonek esaten duenen hasieran berritugu Errusiarrak, Britaniarrak, ezin dugu Errusiarrek gabe egin, mundu guztia behar dugu epaiketa honetan. Beraz, historiaren momentu paregaba izan dira, 80 urte pasatu dira Nurembergeko juizioak hasi zirenetik, eta elkar hartzea eta gauza orezko eta prestu bat egitea horixe da guk harakatu nahi genuenean firma egiteko orduan. Kaixo, lehenik eta behin zorionak filmagatik. Nire buruari galdetzen diot, Nurembergeko epaiketak film bat izan da, askotan, eta liburuak idatzi dira, epaiketaren inguruan artikuluak ere bai idatzi dira. Hau da, zu lanean hasi zinean film berri honetan lanean Nurembergo epaiketari buruz, zein pentsatzen nuen izango zela zure ikuspegia, zure izpuntua nola desberdindu nahi zenuen aurrekoen gandik, eta baita ere Russell Croweekin lan egitea. Hau da, hain gaizto kompleju horrekin, korapilatsu horrekin, zein izan zen lanerako prozesua? Hau da, bere adimenean sartzeko, nik eta benetzen egoera bat izan, kontakizun bat kontatu nezake aldi historiko horren inguruan. Egia esan, Jekyll Hyden liburuaren proposamena zen 6 bat horri edozein proiekturi uste du dela lehen proiektua, hain azkar erantzuten dudana, eta baietz esaten dudana. Nik enekien asko, enekien psikiatrak ere zeudela Amerikar armadarekin lan egin zutenak 40ko hamarkadan, enekien Douglas Kelby, zela gerra beraretzat amaitu zela eta etxera joan nahi zuela. Baina gero aginduak eman zizkioten psikiatra izaten jarraitzeko eta bere bizitzako aukera bat izan zen, berak pentsatu zuen hori bere eskuetan erortzea aukera perragabea zela kriminala aztertzeko. Eta zuzendari gisa kontakizun zoragarria iruditu zitzaidan, sekula nuen ikusi historia horrela interpretatu zitekela modu horretan, eta benetan erakarri egin ninduen proiektuak nire burua dokumentatu nuen, eta esan nuen, bai, hasi nintzen, historia aztertzen, eta nola idatzi zuen Jackek liburua, eta gero eta gehiago dokumentatu nuen nire burua, eta Robert Jacksonen historia erakurri nuen sekula, Estatu Batuetan, Robert Jackson zutitu zenean eta esan zuenean ez dugu epaiketa bat egin nahi dugu agindu ordenak bete, eta pensatu genuen han bertan hiltzea ikaragarria zela, baina gero ez bakarrik egin zuen, eta konbentzitu zuen jendea epaiketa egiteko, baizik eta Estatu Batuetako prokuradore orokorra bihurtu zen. Hau da, hegazkina eraikitza egan egiten ari zen bitartean. Bera eta Gerin hor zeuden, baina baita ere Jacksonengan bazegon kontakizuna, gero konturatu nintzen. Eta harrigarria da, filma erakutsi genuenen publiko aurrean, bai, nik genuen asmatu, hau da, itzultzailearen kontakizuna benetakoa da, berba da, filma azten joan zen, eta proiektua eraikiz joan ala, eta benetan unkitu egin ninduen, eta zuzendari eta gidoilari gisa, esan nuen oso denbora gutxi dugu pieza guzti hauek ondo mihiztatzeko. Beraz dena elkartu nuen gidoian, eta gero Russell Crowe dagokionez, bera da arrazoi nagusietakoa filma benetan eginda egoteko, nik nuen ezagutzen Russell Crowe.
adiskide berdin bat genuen, bere agentek irakurri zuen, Russell bidali zion, irakurri zuen, eta agentek esan zidan, bale, berak baiet esan du. Eta nik esan nuen, bikain berarekin hitz egin dut, ez duzu zertan berarekin hitz egin. Jadanik esaten du baiet, hori ez da sarritan gertatzen. Eta filma independentea da, eta dirua sartu eta atera egiten da, dugun moduan horretik antarratu ditugu hainbeste urte. Baina 13 urte ibili naiz proiektu honekin, eta azkenean beraina diru lortu genuenean filma egiteko. Hau, norabeteko testamentu bada, baina Richard Epstein, Bluestone Entertainment, Warner Media eta pertsona hauek denak, finantzatu zutenak, Russell eta biok hasi ginen orduan, pertsona jazitz egiten, eta Hermann Göringen bertsio gizatearra islatu nahi zuen, horrek eramango nau, esan zidan Russell Crowe-ek, hau da, ez da bizitzeko oso lekurik egokiena, adimenaren aldetik, baina eguneko konprometitu zen Russell Crowe, eta dokumentazio ugari aztertu zuen, Alemaniara bidaiatu zuen, aurra izan zenean Hermann Göring nun bizi izan zen, aztertu zuen, beraz, eguneko eman zuen bere burua, beraz, betiko emango diote eskerra Russell Crowe-ri bere konpromisoagatik eta egin zuen lanagatik. Russell Crowe-ek ez duen zertan hori dana egin, baina horren beste goze zuen antzezle gisa, eta benetan opari bat izan zen niretzat. Kaixo, eskerrik asko, zorionak filmagatik. Galdetu nahi nizuke, nola landu zenuen antzezlekin egindako lana, beren esparru psikologikoa, eta tensio hori eraikitzeko ere epaian. Ideiak dituzten antzezleak gustatzen zaizkit, okerrena da kontratatzea norbait eta ark esatea, nola nahi duzu egitea. Beraz, edozein pertsona film honetan ideiekin iritsi zen filmara, eta asketan Rami Malek adibidez, nik Malik ezagutu nuen lehen aldian, gidoia irakurri zuen, eta esan zuen baiet. Hau da, Russell bezala Oscar bat irabazi duena, espero dezakezu, diru askatuko dizula, baiet esateko, ez berak ez zuen egin. Agenteare deitu eta esan zuen zer irakurri behar dut, gaiaren inguruan, eta hain zuzen ere pertsonaia Kelly bilatzen ari ginenean. Eta, eta casting zuzendariak, Chris Fenolen film guztietan, eta nire castinga egin zuen, eta nahi alduzu Rami Malik ezagutu, ez zaude txantxetan, ni bere jarraitzaile sutsua nahi. Behin ezagutu nuen Rami Malik 3 ordutan, eta esan nion jola zaizu zure etxea jute manaiz. Eta agertu zen goizeko 8:00, nire seme alaba ezagutu zituen, nire txakurra, nire emaztea. Eseri ginen egunean, eta eszena bakoitza errepasatu genuen, eta esan zidan, zuk zer uste duzu esan nahi duela eszena honek. Ni badakit nik ze pentsatzen dudan, baina zuk zer pentsatzen duzu. Eta niri horrela gustatzen zelan egitea antzezleekin, hau da, nik badakit zer sentitzen dudan, edo pentsatzen dudan, baina nahi dut antzezleek ni harritzea. Eta ideia honenak irabazten du azkenean, hori uste dut nik zuzendari gisa. Eta antzezle talde bat biltzea, horren beste talentu duena, materiala lantzen ustea, eta horregatik da lan bat, obra bat, hau da, utzi egiten diet, antzezlei gauzak aurkitzen bidaian zehar, eta horrela lan egiten dut antzezleekin. Eta benetan, bedenkapen bat izan zen, antzezle zerrenda, antzetareko zoragarria da. Zorionak filmagatik, zineman elkar ezagutu dugu, eta benetan atsegina da, Perutik etortzea eta zurea bezalako filmona ikustea. Galdetu nahi nizuke zein izan den, gehien filmatzea gustatu zitzaizun, eszena eta zen exigentena. Galdera, bikaina, egin didazu. Exigentena zein izan zen? Kanpamentuetako, kanpoetako esparru horietako filmaketa. Lehen zirriborroan esan nuen, ez dugu ezer erakutsiko, ez dugu ezer filmatuko.
eta ez dugu epaimailan ikusi zenetik kanpo ezer egingo, musika ere ez dugu jarriko, baina eraz errealitatea ia ordu beteko metrajea egon zen epaimaiak hartzen du, epeketak ordu bete hartzen du, eta guk 6 minutu erakutsi genuen irudi horiekin. Antzezle esanien, badago eszena bat, eta metraia hor dago publikoa da, mesedez ez begiratu. Nahi dut esperientzia bat izan dadin zuentzat egunean bertan denak ados egon ziren, eta filmatu egin genuen eszena platoan, produkzio diseinatzaileak eraiki intzuen eskalara. Azken xehetasuna 300 figura ante jarri zituen eta mundu guztia, antzezle talde osoa antzegoen platoan, eta nik denei esanien ze figuranteak ere bazeuden, ez ekitenak zer gertatzen zuzen dugun hartan, eta hauxe egingo du gaur, azaldu nien, hauxe ikusiko duzue, eta azaldu egin nuen. Isiltasun une bat izan genuen, filmatu horretik, eta gero 4 kamera zeuden, eta kokatu egin genituen antzezren nagusi etako baten aurrean. Gero filma erakutsi genuen egiazko pantalla batean denbora realean, eta egia esan film honetan antzezlan bikaina genituen irudi horiek, hain potenteak dira, dura 80 urte izan zidan bezala. Eta hau izan zen egunik zailena, exigenteena, argi daukat. Eta garrantzitsua zen, denok, filman erakustea. Eta gehien gozatu nuen eszena izan zen, beste eszena bat epai bitartean, Göring eta Jacksonen artean. Hau da, 19 horri hartzen ditu gidoian aurre produkzioan plangintza egiten duzunean, badakizu zer egingo duzun zehazki, eta hitz egiten duzu egunean zer egingo duzuna. 3 egun genituen hori filmatzeko, zati hau egingo dugu, lehenengo egunean, bigarren egunean, eta bestela 3. egunean. Eta nik esan nuen, Michael, Russell Crowe ez dute, egun bakarrean egineko dute, eta berak esan zidan, 20 horri dira, elkarrizketa 20 egun ikaragarria da, nik uste dute koizleek esango dutela ikaragarria den egun bakarrean egitea. Nik uste dute egun bakarrean egineko dutela, biekin hitz egin nuen, eta esan nien, hau 3 egunetan esan ez, egingo dugu egun bakarrean, zertaz ari zara. Beraz, 4 kamera jarri genituen, dena filmatu nahi genuelako, eta gero epaitegietan filmatzen diren, badako abokatua mugitu egiten da, eta hemen hitz egiten du, eta horri hitz egiten du, baina epaimaia antolatuta zegoen modu jakin batean, eta ez mugitzeko modua. Hau da, prokuradorea fiskalak ezin zuen mugitu, danak hartzeak ziren, eta hartzeak 25 minutukoak ziren, inolako mozketari gabe, eta perfektoak ziren elkarrezketetan. Zeren eta transkripzio benetakoak hartu genituen eta erabili egin genituen epaiketan. Eta lehen hartzea eta gero, figurante guztiek txalo egin zuten, biei txalo egin zieten. Sekula ez dut 25 minutuko hartze batekin ere bizitza osoan, eta ez dut uste berriro egingo dudanik. Nik uste dut hori izan zela gauzarik harrigarrienetako bat filmaketa honetan. Gracias por la película. Eskerrik asko filmagatik. Nik galdetu nahi nuen Douglas Kellyren pertsonaiagatik, ze uste dut ez dagoela zertan esan beste pertsonaia buruz ezagutzenak dira. Baina zer detuzizun atentzioak gehien Douglas Kellyren inguruan berari buruz ikertu zenuenean, nola izan zen ikertzea, eta lehenengo momentutik pentsatu zenuen, Ramingan pentsatu zenuen bere papera egiteko? Eskerrik asko zure galderagatik, nik uste dut Kelly zoragarria izan zen niretzat, nahiko ez ezaguna zelako, eta Gerinek esan zuen bezala, oino har batzen liburu batean.
Jekyll Hyde-en liburuak gauza asko kontatu zizkidan berari buruz. Eta gero Nurembergo 22 zelak ere asko kontatzen du beraren inguruan. Baina benetan enigma bat izan zen, eta benetan liluratu ninduena izan zen. Ikusten ditugu psikiatrak filmetan eta nolabaiteko Sigmund Freuden antzeko pertsonaia bat da. Bizarrakin eta pipa erretzen duena, baina Kelly etzen horrelakoa. Mago amaterra zen, eta oso ausarta ere bai. Baina gustatzen zitzaion hegazkin, probako hegazkinetan sartzea, jakiteko zenbat denbora egon zintezken esna lo hartu baino lehen piloto batek, bueno, eta gustatzen zitzaion psikiatra gisa alderdi horiek aztertzea. Eta castinga da sukaldatzea bezala. Ez ditut zapore guztiak berdinak izatea, naiz bezala platera ez da goxoa izango. Russellek energia espezifikoa zuen. Eta oso limurtzailea zen. Ramik badu elektrizitate ikaragarri hau. Eta oso inkisitiboa da, eta magnetismo ikaragarria du. Ez du beti horrela egiten, baina beti zerbait bitxia egiten du, ez? Arraroa balitz bezala. Eta barkatu. Beraz, inoiz ez da eroia izan, eta gustatzen zait ikustea nola erabiltzen duen energia hori. Eta inkisitiboa izatea, hau da, erabaki nahi duenak edo aztertu nahi duenak zein da gaizkiaren natura eta obsesionatuta balin badago horrekin, Ramik iritsi zenean filmaketara kontatatu egin zuen psikiatra bat gidoia aztertzeko eta pertsonaia aztertu zuen. Nahi zuelako jakin nola ikusiko lukeen psikiatra batek. Eta psikiatrak santzuen gerin da narzizista ohikoa eta Kelly obsesibo ohikoa. Beraz, berak ere beldur zen, aztertzen ari zen iluntasun horrek irentsiko zuen edo ez. Eskerrik asko filmagatik, Vanderbilt jauna. Galdera bat daukat. Esan duzuna zer izan zen zaila filmatzeko kamerarekin, nola kudeatu zenuen modu emozionalean zuzendari gisa, hau da, hain gai gogorra izanik, eta hain aldi iluna izanik, eta gainera aipatu duzu, Ramiz hitz egin duzu, eta Russellen inguruan. Nola landu zenuen gai hori? Ze jarraibide eman zen izkien bi antzezlei antieroi hauek egin zitzaten, baina gainera beren gizatasuna ere bazuten. Nola sartu zinen pertsonaia hauetan? Eskerrik asko. Giza alderdiari dagokionez, bueno, horrek erakusten du ze onak diren antzezle gisa. Hasieratik bilatzen dute egia, hau da, eszena horretan izan daitezke ona, edo momentu batzutan jatorra irutzen zaigu zeraela eta beste batzutan ez, beren bizitzaren aldi horretan erabaki barzuten olakoak zen. Russell argia izan zen bere lanean, nien itzan ere kexatu. Berak nahi zuen gerin gizake gisa antzeztu. Aurreprodukzioan esan zuen, pentsatuz Herman, gerin zela pentsatu beharrean, pentsatzen zuen Herman zela. Nor da Herman, zer sentitzen du Hermanek momentu horretan. Eta niri hori oso nahi iruditu zitzaidan. Eta Rami, badira ere momentu batzuk, Douglas Kellyrekin, gure heroia da, eta filman sartzeko duen modua ez da heroia handi batena, baina Rami esan zuen bai. Ez du zertan publikoan iralde izan, ez du zertan itxura ona izan. Hemen kontua gehiago da, lerro bat zeharkatzen badu, pertsonaiak lerro bat zeharkatzen badu, ulertu behar dugu zergatik zeharkatzen duen lerroa, eta zerga den egokia berarentzat une horretan. Zuzendaritzak zerikusia handia du kastinarekin, eta baita ere elementu guztiak ondo kokatzearekin, eta sormelan egitearekin, ikustea pertsonaiak non hasi daitezken.
Beraz, elkarrizketa hauek izatea. Michael Shannon ere, antzezle, bikaina da antzezleen antzezlea, beste antzezlei asko gustatzen zaie Michael Shannonerekin lan egitea. Eta eroe bat interpretatzea, Michaelek gaizto asko egin ditu. Eta gogoratzen naiz hasieran, esan zidala, bueno, tipo hau benetako eroia da. Hau da, benetan jokoatu egin zuen bere papera. Bai, bere antzezpena oso da Michael Shannonena, ez zuen karikatura bat egin nahi, eta gero materiala ere kontutan hartu behar da gogorra zela, eta nola landu genuen. Ez, egia esan uste du denak behartuta gaudela, historia kontatzera daude egun onak, egun txarrak, batzuetan eszena oso serioak egiten dituzu, eta gero bar pixkatekin behar duzu negarrek ez egiteko. Beraz, Gerin erretratatzen duzu, xarmangarria baliz bezala, magnetismoa balu bezala, baina gainera limurtu egin duzu gaizkia, hau da jende gehiena gaizkia limurtu egiten du, baina Alemanian etzen gertatu. Badago esaldi bat ere, elkarrizketa bat, hau da zurrumurruak daude, esparruen ingurua jende gehienak bazekiten ze gertatzen ari zen, hau da ez da sekretu bat zela. Eta jendeak nolabaiteko gaizkiak limurtu egiten zuen, baina gehienek bazekiten ze gertatzen zen. Bueno, nik ez dut esaten jendeak gaizkiak limurtzen zuenik, Rami Malek pertsonaia ematen du Hermann Göringek limurtu egiten zuela, oso atsegina zelako, xarmangarria zelako. Göring xarmangarria zen, divertigarria zen, baina pertsona batek deskribatu zuen festa edo batera edo afari batera gonbidatzeko pertsonik onena. Adolf Hitler ez zuten ezagutzen bere nortasunagatik, eta hori antzestea, harreman hori antzestea, da hori da nik esan nahi nuena. Eta berriro ere, ez dut uste, adibidez brotxa batek berdin pintatzen duenik dena. Nik uste dut epaiketak duen alde onena izan zen film horiek erakutsi ziela momentu horretan. Erakutsi zuen gauza bada, gauza bat jakitea eta beste gauza bat gauzak ikustea. Eta metraia hori izan zen erabili zen lehen aldia epaiketa batean. Eta inflexio puntu bat izan zen, mundu guztiak benetan ikuste zen, ze gertatu zen konzentrazio esparruetan. Kaixo, nire galdera gaztelaniaz egingo dut, Gabriela Bargo, Kulturizarte Txilekoa. Galdetu nahi nizuke zure iritziz, zeintzuk dira Nurembergen irakaspenak? Gaur egun, oraindik ere kontutan hartu ez ditugunak. Zure filman esaten da, epaiketa hau, egin zen, lan hori guztia egin zela, genozidio bat gerta zedin beste garai batean munduan. Hala ere, ikusten ari gara gaur egun, gertatzen ari dena Gazan, ikusten ari gara zuzenean, genozidio bada ikus daitekena zuzenean gainera. Zer ez dugu kontutan hartu zure iritziz? Adibidez, Nurembergo epaiketan gero historia errepikarazten diguna. Eskerrik asko zure galderagatik. Uste dut, nik arrazoi bat nuen historia kontatzeko. Eta duela 13 urte idazten hasi zen, pentsatu nuen garai hortan pertinentea zela. Eta arrazoietako bat izan zen, ni ia 50 urte ditut, 59 urte ditut, nire aitonek borrokatu zuten mundu gerran, eta esparruetan nire aitona monen adiskidea batzuk hil egin ziren konzentrazio esparruetan. Eta pentsatu nuen
nik enuen bizi izan, baina nik ezagutu nuen jendea asko maite duena, garai hori bizi izan zutenak eta egon zirenak eta lehen pertsona kontatu zidaten. Eta nire seme alabei kontatzen diedanean, uste dut oso urrun dagola. Amerikari iraultza baliz bezala, edo 1812. Gerra bezala, adibidez. Baina uste dut une sinestezina izan zela, jendeak elkar hartu zuen eta saiatu ziren gauzarik zuzena egiten eta erakutsi zuten justizia erabili bartzala mendekuaren gainean. Eta gogor lan egin genuen lortzeko, historia ez da bat bestearen kontra, beti ez ditugu iraganeko lezio guztiak ikasten, baina ulertu egin behar da iragana, eta bisitatu egin behar da iragana, eta bizi berritu, bizirik egon dadila berriro niri zinema gustatzen zait, hori da niri erakartzen hauena. Hau da, zifra eta gertakarietatik eta eskolan historia ikasten duzunaz aparte, hemen auzia da nola unkitzen duzun jendea, eta hori da niri gustatzen zaidana. Oso garrantzitsua zen historia kontatzeko ikuspegi horretatik. Zorionak filmagatik, niri gustatuko litzateke jakitea. Ematen du amaieran psikiatrak iristen dela ondorio estra batera, hau da gaizkiaren jatorria giza izaeran dagoela modu horretan irakurri daiteke. Ni jakin nahi nuke filma egin ondoren, liburu irakurri ondoren eta dokumentatu ondoren beste hainbat gairekin ze iruditzen zaizu. Hau da, zein da gaizkiaren jatorria giza izaeran dago edo beste ingurua abar batzuk daude hortartean. Bueno, eskerrik asko hain galdera sinpleagatik. Benetan galdera ona da, ez dakit erantzun dezakedan hemen. Baina esan dezakedana da, hau da, zerbatek beti erakarri egin nauen la. Eta gu erakartzen gaituen zerbait badago. Hau da, beti ari gara Zodiak egin nuen filma bat, ez da historia guzti desberdina da, baina gaizkiaren inguruan ere hitz egiten duena obsesio antzeko bat. Ni beti erakarri egin hau gaizki horren izaera aurkitzea. Niretzat giza zer da, nolakoa den gizakia eta zer gai garen egiteko pertsona gisa. Ez guk geuk zer egiteko gai garen, hau da, eta barrura begiratzea jakiteko zer egiteko gai garen. Beti ez da ala ere horrela. Eta ulertu behar dugu zer den benetan, eta oso erantzun txarra ematen ari naiz nire iritziz. Baina ez naiz ondorio bakar batera iritsi, nik uste dut horren zati bat dela galdera egitea bidaiaren partea da, kuestionatzea eta gero esploratzea ere bai bada zati bat. Eta David Fincherri buruzari garela berak behin esan zidan duela urte asko, beti barruan izan dudana, berak esaten du film handiak galderak egiten dituzela eta film txarrek erantzun guztiak ematen dituzela eta niri ideia hori ikusatzen zait, hau da, galderak egiten dituen filmat egitea eta behar bada erantzunik ematen ez dizuna, erantzun perfektu bat ematen ez dizuna, ez dut esango behar bada pelikula on bat, baina saiatu naiz egiten behintzat. Bai, arratsaldeon, mila esker filmagatik. Une jakin batean, psikiatraren pertsonaia, azken elkarrizketa batean, irratian ere bat sinestuta dago populazioaren erdiak bestea zanpatuko lukela horrek boterea emango balie. Eta gomendatzen diote Estatu Batuak ez kritikatzea bere liburua saldu nahi badu. Eta jakin nahi nuke ideiaren momenturen batean ere pentsatzen ari ote zinen, oraingo, gaur egungo garaiaz, gaur egungo Amerikar egoera zein den, edo etengabe ari zinen pentsatzen garai historiko hartan gertatu zenaz. Thank you so much. The interesting thing... Eskerrik asko, eszena horretan bada zerbait interesgarria, ez da bakarrik duela 13 urte idatzi nuela, baizik eta bakarrik Douglas Kellyren liburuaren parte bat dagoela. 1997an irakurri nuen, idatzi zuena. Hau da, bera, psikiatrak bera dimenean, oso modu errealean zegoen ukituta.
Ez dut spoilerik egin nahi, baina egia esan unkituta gelditu zen gertatu zenaren ondorioz. Eta bai, ni benetan sinestezin iruditu zitzaidan historiari, ez dut spoiler bat egin nahi. Hau da, nola bukatu zuten biak, hori da ikusi behar dena, eta nola biak atera ziren, nola atera alde egin zuten mundu honetatik. Eta benetan sinestezin iruditu zitzaidan, datu hori. Hau da, iritsi zen ondorio horietara eta baztertu egin zuten horregatik iruditu zitzaidan benetan harrigarria. Bueno, galderaren bat, uste dut eskabi eragutziak erantzun dituela, eskerrik asko James Vanderbilti, beraz, suerte handia zure filmarekin, eskerrik asko denoi, eskerrik asko. Eskerrik asko galdera bikain horrengatik.